emakume zuzenak, okerrak irtenak, naha txintxoak eta zerra dira. Itxusiak polita, atletak errenak, konplize ditut eta maite ditut denak. Konplize ditut eta maite ditut denak. Soluzion! Eta mundu honi esateko, mundu hau ez doala aurrera emakumerik gabe. Y están porque contagiamos fuerza. Hau borroka feminista ere bada. Gora borroka feminista. Gora langileen borroka. Konplize ditut eta maite ditut denak. Bizkaiko aberatsak dira, biruzale, txerri erosle eta txorizo saltzaile. Bizkaia miseriaz beterik nahi dute, inoiz ez dute eman pausorik debalde. Burrukatzen baitute diruaren alde. Lekeko gizona Bilbora